Durangoko udala osatzen duzuen alderdi guztioi, babesa eta konpromisoa eskatzen dizuegu. Zenbat eta harinen, parkeren bat estali eta arazo honi irtenbidea bilatzeko. Azaldutako guztiagatik, urrengo puntua onartzea eskatzen dizuegu. Puntu bakarra, Durangoko udalak parkeren bat estaltzeko konpromisoa hartu, eta denbora laburrean horri egingo dio. Beti ere, hirigintza batzordean aztertu ondoren, zein izan daiteken irtenbiderik onena. Dakigu zergaitik era iraunkor batean, ez da erabakitzen, eskolako jolasguneak zabalik egotea herritar guztiontzako. Eta azkenik ere, aspaldianik dekogune eztabaida bat. Durangoren erdian dekogu sekulako eraikin bat, durangarrek hiru biderz ordaintzen dutela, kreditu gehi interesak, gehi enpresa publiko bat denez, enpresa publikoaren zorra dela eta ordaintzen dute, eta urtean zehar itxik dauen gune bat dela. Neguan, gure proposamenez, erabak izan aste burutan zabaltzea, baina uste dugu erabila publiko bat sustatu behar dela eraikin horrena, eta ez jolasguneak esartzeko, baina bai bentsat aizialdirako gaztiek eta umiek erabili alizateko. Previamente a la celebración de este pleno teníamos el criterio de votar a favor esta moción presentada y si después de tenida la reunión de la Junta de Portavoces nos mantenemos a la misma opinión. Gracias. Estamos de acuerdo con la propuesta ciudadana que hoy se trae aquí. De todos modos, este tema ha sido una recogida de firmas que se ha hecho a través de Internet en el cual hemos participado y nos parece que está muy bien. Sin embargo, no vemos el problema a la adhesión que planteamos y no vemos el problema porque ni entendemos que quita protagonismo. Al contrario, creemos que enriquece en el sentido de tenemos unos espacios que tienen una utilización muy por debajo de sus posibilidades. Con las propuestas que hoy se traen aquí aumentaría y yo entiendo que la población estaría mucho más contenta. ¿Cuál es el problema? Que se pide que allí donde sea posible se pongan unos espacios de gimnasia para personas mayores, insisto, allí donde sea posible. Pero la solicitud de los tres puntos sigue siendo la principal, el cubrir los parques. Ez dugu ulertzen, eta berriro esaten dut, segaitik, egiten dan planteamendu hau puntua gehitziena, iritzi bat da. Ez dakigu dan medaiak ipintzeko edo zetako, nire ustez hemen medaiak ipinteko dekien bakarrak, momentu honetan die, sinatu da biesen guraso guztiak. Ose, azkenen, eure da bies eskatzen errizen dekogun gabezia bat, Durangon ez dekogu leuparkeri perrek estalirik, eta nik usteot batema txalotu behar badala, eurek diazela, oza, gurasuek. Nik beste, oza, iru puntu honek, beste mozio moduan planteuko bazien, alde egingo gendun, ezke arazo barik, baina ezke gehitzea, ez dugu zentzuzkoa ikusten. Eta, babai, jende nagusia gimnasia itiena, ezke guztiz ados, espazioak topauko doguz, baina hori dana gazteltin bida, beki ulesa zean diadan, han egin aldugu gimnasia, vamos, egin aldugu ezke gure dugun guztia, nagusientzat gimnasia, gaztientzat, umientzako masaje ikastara gure dugun guztia, beki uzelako lekua dauen, oza, mesedez. Eskerrak eman bai beren sinadura eman duten herritar guztiai, eta bereziki Alaitz Arizagari, bere ekimenagatik, eta udal honetara etortzeko borondatea eta denbora emateagatik, bai alkatearen drearekin hitz egiteko eta bai ekimina aurrera atratzeko. Bozkatu osue konpromisue, baina faltatzen jatana da fetxa tope bat. Gonal Sarasosekin konprometidute bizitza osuen, baina azkenien da prioritate gauza bat, ez? Aurre kontuetako partida bat ematen batzezu horreri edo ez? Eta hori faltatzen jata apur bat, eta gero eskerrak emone interesa erakutsio zuen guztieri, eta eskatu bebai apurtzu bete erraztea udaletxearekiko harremana. Eta hori, eskerrak.